Kaixo, Ana. Kaixo. Arratsaldeon. Ongi etorri. Arratsaldeon. Eskerrik asko. Ana, zu ere matematika irakaslea izan zara, baina ez zara metodologia tradizionalarekin konformatu. Ez. Eske metodologia tradizionalarekin, bueno, pues pizarra eta tiza, bueno, baliogarria dira eta neurri batean. Baina hola 40 urte lanian oso aspertuta izan behar da. Eta bueno. Eta, Ana, hasierara joango bagina, matematikak errazak dira ikasle guztientzat? Bueno, erraza edo zailak, bueno, badaude kapazidade desberdinak eta abstrakzio maila ere desberdinak. Eta orduan honen arabera errezago edo zailago, gero ere metodologia ere, giroa ere, klasiko giroa ere, gauza asko daude hor jokuan, errezago edo zailago izateko. Aipatu duzu abstrakzio maila, altua eskatzen du, ezta, matematikak. Zeren beharra sentitzen zenuen zuk? Ni eskola publiko lan egiten nun, instituto publiko batean, eta hor badago, aniztasuna, hor badago oso maila altua dutenak, eta oso maila bajua edo eskasa edo problema handia dituztenak, eta ni guztiaren irakaslean nintzen, eta orduan guztiak aurrera atera behar nintzen. Eta orduan guzti horien aurrera ateratzeko, bai goitikan ateratzen diena, bai behitikan ateratzen diena, horiek nolabait beharra bereziak. Eskola dago egina justo erdikoak, bai edo media horretako edo, eta orduan, hortxe. Matematikei arreta jarrita, zerk lagundu dezake adibidez matematikak irakasterako garaian? Irakasteko garaian? Ni adibidez lagundu indit asko hori filosofia, adibidez, matematikaren historia, buruaren garapena edo abstrakzioaren garapena, gauza guzti horiek oso lagungarria izan dira. Eta gero batez ere nire ikasleak, haiek esaten zuten, Ana, zeozer asmatu hau ezin detela ulertu. Venga, Ana, eta argun asmatzen nun zeozer, gero, Ana, bestea bezain erreza asmatu behar dezu, ez que bestea bezain erreza nik ez deta aurkitzen. Eta argun, junintzen hori, Eskilarak erabiltzen zen izan adibidez. Bai, adibidez, zenbaki osoak ikasteko eskalera, eta orduan ateratzen dituen hori ikasle guztiak eskalera deskantzio horreta, eta nik esaten nien. Hau da, zerua, ze suerte dugu, gure klasea zeruan dago. Baitu. Eta orduan, plusirura juteko zer egin beharko genuke, eta orduan beti badaude voluntario pare bat edo 3 edo gehiago. Eta orduan, 3 eskalera iotzen ziren, dana, beti. Eta minus 5 adibidez, eta batzuk jaisten zituzten 5 eskalera. Eta orduan horrekin positibo eta negatibo, nola 0 da justo tarteko hori, gero balio absolutua ere, zenbat eskalera jo dituzu, zenbat eskalera jaitsi dituzu, balio absolutua, zenbat eman behar zaio positibo bati 0a berriz izateko, edo zenbat positibo eman behar zaio negatibo bati, minus 4 bati 0 bueltatzeko, eta orduan, kontzeptu horiek, eta gero ariketak, buruko ariketak, liburuko ariketak, liburu arrunta. Bai, ekarrizki guztu gainera, ariketa horiek modu bisualean egiteko tresna batzuk joango gara eta probatuko dugu? Bai. Ea ulertzen dut? Bai, ni deziatzen, bai. Eba, matematika pixka bat ikastera. Hemen. Guazen ba. Hau dira tapoiak ikusten ditut nik hemen? Bai. Esate baterako? Bai. Bueno, pues hemen matematika lehenengo gauza kodigoa da. Orduan, hemen kodigo izango da, adibidez, Isak X, pues tapoi txiki txuri, nire ikaslek esaten zuten, enbeste X izango dira. Bale? Eta koloretakoa, pues zenbaki libreak edo gai askea. Zenbakiak. Hau da, isa eta hau da bat, bi... Hori da. Eta adibidez, beti esan dugu irakasleok hori parentesia dela bilgarri bat. Bueno, pues orduan hemen ekuazio hau interpretatuko dugu. Badugu minus bat eta parentesis bat, nun hor badago bi eta badago minus 5x, eta hor jarriko dugu 5 txuri horiek eta gora bera. Gora begira minusak direlako. Claro, mendakagu bi minus 5x edo bi ken 5x. Bueno, hemen dakagu beste aldean, balantza bat beti da oreka edo berdinketaren ikur bat. Eta orduan 4 gehi 2x, orduan jarriko dugu 4 gehi 2x. Orduan,
algebran beti esaten digute, lehenengo gauza parentesitik atera behar dela eta minus aurrean ezakiz eta, bueno, pues hemen parentesik kenduko dugu eta minus badagoenez, dana buelta. Eta horrela, danai buelta ematen diogu. Ados, beraz, minusa zenez, parentesitik ateratzerakoan denari buelta eman diogu. Eta listo. Eta listo. Claro, hori askotan zer gertatzen da eskuz egiten degunean, lehenengoari buelta ematen diogu eta bigarrenari ez. Eta horrela, seguru, dana buelta ematen diogu. Denari buelta ematen diogu. Orduan hemen, ja, gaien leku aldatzea. Hemen badugu bi horiek, beste aldea. Eta buelta eman da, beste aldera. Oain hartuko dugu bi hauek, eta beste aldea, hemen egin behar dugu elkartu berdinak dienak edo antzekoa diena. Matematikan esaten da antzeko, baino berdina esan behar dira, ez da antzeko parezido. Gutxi gora bera ez? Ez, hori da. Orduan hemen, plus bat, minus batekin, neutralizatu egiten da, eta 0 bat osatzen dugu. Orduan badugu 3x berdin 6. Orduan guk nahi dugu x baten balioa jakitea. Orduan hau, 3 banatuko dugu. Hau ere, 3 taldetan banatuko dugu. Eta orduan azkenian zer ikusten dugu, x bati dagokio 2. Orduan x berdin, 2. Ja lortu dugu, honen emaitza. Zerrexia, hola, Horrela ikusita bai. Gaine egindako pauso guztiak algebraikoki idaz daiteke. Da, dia pauso berdine. Wow, ederra, bai. Ze, benetan interesgarria, Beste ariketa bat hemen? Bai, adibidez. Batuketak eta kenketak, bai, zenbaki osoarekin, zenbaki osoak. Zenbaki osoaren, adibidez, pues, 3 ken lau. Eta, bueno, lehenengo gauza, lehenengo DBH-en... Ezin da. Nola kendu lau 3 ez da? Oixe, de donde no hay no se puede sacar, oixe, pues ezin dala. Orduan, ni jarriko dut 0 bat, 0 konzeptua, 0 konzeptu, hau da, 0a. Claro, plus bat eta ken bat, orduan, 0 bat. Orduan, 3. Horein bauzkagu lau. Orduan, venga, pues kendu ba. Lau hauek, zentzen baditu. Kendu lau, eta orduan, minus bat. 3 ken lau, minus bat. Hori da. Ze ona. Adibidez, bisuala da, ikusi egiten da, ez da? Bai, eta ikutu, eta orduan gorputzean gelditzen dira sensazio horiek. Jolastu, ez? Bai, jolastu, ikutu, sensazio horiekin gero evokatzeko, gero gogoratzeko, askotan ja ez dute ja tapoiak erabiltzen, ja ez dute bastometroa edo elkartze eremua erabiltzen, baina badutela sensazioa. Askotan azterketetan egiten dute hola. Bai. Nolabait evokatzeko, bai. Horretea falta zaila horrezkuetan. Adibidez, hemen, minus 3, ken plus 2. Nola kenduko dugu plus 2 izan behar du, olako, hau da plus 2. Nola kenduko dugu plus 2? Ezin da. Orduan, zer egingo dugu? Zere beste 2-0 sortu, ez da? 2-0 ez, 0 bat. Bueno, 0 bat, bai, ados. Badago 0 handiago eta txikiago, baina 0 tamaina berdina da, bai. Eta orduan, oain bai, posible degula. Minus 3 ken 2. Ken 2, oain bai, 2 positibo, posible dugu kentzea, eta gelditzen da, minus 5. Ze ona, oso ona. Eta hemen gauza gehiago ikusten ditugu. Hau da, bueno, hau da, klabe geometrikoan ikasteko hainbat gauzak, pitagoriko moduan, eta hau da, sensazioarekin ikasteko zenbaki osoak. Gutxi kamarari, bai, ze oso politia da, marrazkia. Eta zer esan nahi du marrazki honek? Marrazki honek, zu imaginazatzu hemen zaudela, saski honetan, ederki ondo, eta badituzu globo pilo batzuk, eta ladrillo pilo batzuk. Hor, sensazioarekin. Eta orduan, globoak izango dira zenbaki positiboak, eta ladrillo zenbaki negatiboak. Berak eramaten zaituzten, eta? Eta ematia izango da batuketa egitea, gehiketak egitea, eta kentzea, kenketak egitea. Orduan, adibidez, ariketa hau, minus 3, orduan dakagu, 3 ladrillo, orduan gaude minus 3an edo, 3. sotuan edo. Kentzen dugu 2 globo. Orduan, kentzen dugu 2 globo. Plik, plik. Orduan berakagoaz. Berakagoaz. Minus 5. Ah, bai. Minus 3 gaude, 2 gutxiago. globo kondu, minus 5. Gehiago pixatzen dugu. Claro, pues minus 3, minus 4, minus 5 garrenean. Orduan, hemen egin deguna, sensazioarekin ere. Eta orduan, bueno, hori izan askotan ni erregalaten nien, holako marrazkia, hori nire... Bueno, bestia, idazti duen bestia, kolaboratzaileak egin duen marrazkia, eta orduan erregalatzen nien hori ikaslei, hori bere kalkuladora. Bere kalkulagailua. Kalkuladora fisikoa, ez da? Bai, kalkuladora sensazioarekin, hori da. Hau guztien liburu batean bildu duzu. Bai. Txokomates, txokolate zaporeko mate laborategia. Hemen bildu dituzu zure urteetako metodologiak, ez da? Bai, gaur kontatu ditut zenbat dinamika olakoak, 70 baino gehiago, ja 70an ailegatu nahi zenean,
Utzi, hona etorri behar nintzalako. Eta beste irakaslei ere formakuntza eman diezu? Bai, formakuntza, aktibo nengoenean, eta oaintza ere ematen dut horako formakuntza eskatu ezkeo, ni formakuntza pres nago emateko kontatzeko zer egin deten, eta horregategan idatzen un liburua batez ere usteko neke egindako edo pentsatutako gauzak. Eta zure ikaslek zer esan izan dizute honi buruz? Baliogarri zitzaien ikasteko? Bueno, momentuan, posik edo, ez dakite, divertigoa da, edo, hobeto. Baina batez ere gero beranduago, hirugarren mailan edo laugarren edo inkluso, gero nerekin topo egin dutenean, klaro, kontzientzia hartu dutenean esan didate. Joder, ze ondo, nio handigan akordatzen nahi adibidez, ebastometroa. Eta, ni deitu egidet ebastometroa, ebasteko ekuazioa balio duten katxarroa. Ebastometroa. Hitzak ere asmatu izan behar ditu. Eta arrun ikasleak gero honekin gelditu dira eta haiek ere sistema berdintxu erabili dute bere lanerako. Ez dagoela, asmatu egingo dugu, frogatzeko. Eta gogoratzen dira zutaz eta zure metodo ez.